Eta orduan, German eta sesuren dako, claro, kalifikazioz berdina dira. Bueno, iru euro eguneko. Libre. Orduan hori da, irurogeita mabi euro. Oye, gero, Antonio, ¿quién es Antonio? Antxon eta Iñaki 5 euro, 24 egunekoa, orduan hori da 120 euro. Eta Juan Bautista, Juanito, Fermín eta nineu 8 euroko eguneko, eta hori da 182 euro. Hori bagarri, izuna. Bai. Totala zenbat atatzen da? Hori da eskara fiskala. Eskara. Eskara estantzia.